Aria Zale, Donibane Garazin gara gaur, gaua Nafarro eta Nafarro bere artean igaro dukorrikak, giro hotza izan dute benetan, euria ere bai, elurrizpi batzuk ere ikusi dituzte, Donibane Garazin iritsi garen erako atertu du, eta ikusten duzu atzean, benetako giro zinez ona daukagu Donibane Garazin, korrika orantxe, gora bidean igaro zaigu aldapo honetatik, herriko txatarian gaude, aurki behera igaroko da, herritar asko ikusi ditugu, bai Donibane Garazi bertakoak, bai Nafarroa bereko beste herri batzuetakoak, baita Euskal Herriko beste herrialde batzuetatik etorritakoak ere. Arratsalde partean Lapurdira egingo du, besteak beste Baionan izango da korrika, han izango gara gu ere arekin, izango duzu gure berri. Ondo izan.